San Sebastianetan eta karnabaletan izaten da sokamuturra batez ere. Ordu askoan. San Sebastian egunean esaterako 4 orduan. Karnabaletan 3 eguneko festan 72 ordutik 14 goiz, eguerdi, arratsalde eta iluntze partean tartekatuz. Ordu askoan ez ezik, herrigune osoan ere bai. Azpeitiko sokamuturraren atzean ordea, lan handia dago. Ganaduzaleen eta sokamutilen sakrifizioa dago. Guztia, ondo atera dadin eta tradizioak aurrera jarrai dezan. Garai batean ganadutik bizitzerik bazegoela diote ganaduzaleek. Gaur ez. Gastu ondutxa. Honekin bakarrik ze bizitzetik. Beste numetxan lan eginez eta barra loxe. Afizio bat dakula. Nahamengo gaztik asko zegiko honekin. Hemen honekin lan asko inbiarra batea. Egi hori, haitxa legontik azizan, gero pixkat utzitzi egin duen, gero nego hazin dituen, dela berrota mazpi urte mitzi eta nego bizi guztien, ganago, txin. Ganagoekin, azken baten, urte guztien lan hain bizu, urte guztien atendi bizu, egunero ezin duzu falla, egunen bat ez dakizer, bakizer. Urte baten igual diru pixkat atalek ezu, urrenguan gutxitxuo. Zuerte pixkatekin balin bazu, igual txal batzuk jaixoko zazuz, ondo ertengo izu, igual beste zezen bat, igual behixeta botako izu, zeure ustetan ona, eta igual jaixoko zazu, txal eskazak. Eta txalarekin urte guztien indezun lana ere txalari danakin, gelditzea galduto pixkat. Andoni Mugerzak Azpeitian du etxea eta lantokia. Ez du Gorixoko edo Albizukoek bezala baserrian egiten lo. Nere bizimoru Azpeitxin, da lana, Azpeitxin lo, eta hemen bizi. Bizi neure guztua bizi hemen. Hemengo ganabokin bakarri nola ez daun bizitzek, derri hor lanea joan bizu. Etxe etorri, ganabok ikusi pixkat, jateko idaken ikusi. Jatekoik ez badake, kanpuen dauzenak isen bat janontzixak eta bete, pardo hondik eta ipini, tratorakin. Eta barrun dauzenak, pentsu pixkat eman, lastu pixkat eman, jateko pixkat eman. Kaka balen bake, kaka egunero, ez da erreza atatzi, baina kaka intenta bat kentzi ere. Albizunean, Antonen emazteak Lurde Sudabek du ganadua zaintzeko eta ardura. Senarrak baserritik kanpo egiten baitu lan. Goizean jaiki eta etxeko lanak egin ondoren, kortara joaten da askak garbitzera lehenik. Pentsua eta lastoa ematen die zezenei eta goian larrean daudenak behera jaisten ditu jaten emateko. Ganadua ere garbitzen du goiz partean. Iluntzean tokatzen da berriro jaten ematea. Pentsua, patata, lastoa. Orduak horrelaxe egunero. Senarrari ganadua apartatzen edota zezenak lotzen ere laguntzen dio irteera dutenean. Ordutek isetan ez da hain sakrifikau ere. Bestela bai, lana aldetikan, egin behar dezu, hainbeste ganau alde madakazu, nahi eman behar dezu eta zain vigilaun behar ditzuzu. Batzuetan larri pasatutakoa da. Behin irisko bat soltatu egin zen ikuluan. Normalian eukitzen daiteu, eskuak, katiakin eta sokakin. Bateten zebaldin bada, kasura edia, aurra etzagon. Eta katia eten, eta haidian aldemeneko iskua gora eta bera, eta klaro, bestia katiakin nola dauan, ezin du defenditxo. Nere ez duzuna, atedanak irikin dituen da kanpo otatzia. Beste ganaduzaleek bezala, Anton Albizuk ere aipatzen du zaila dagoela egoera beraien munduan. Leheno jute udaletxeta tratu bat dirua bat egin baina oain jute zea eta krisia dakau, ez dakau diruik, eta ezin da lehenko presioen inbierda, eta jutea pentsuta eta leheno goi azpitxik inbestortzi emedetixen dekartzen duen oindala lagu bosturte, da oain azkeneko gaon eunikari noan, hartu da berrota 3 pesta ponuan.
Oindala biloete karri zena, eta mazteixen, no? Berrota irula, zazpi besta biloete hilo dio. Plazetan ez da bilotzen, da hemen ez da. Bazarri azuntu zezena eta ostuntzien da nindo, frakazu da handixea ez da. Guzela bukakoan, Urteak daramatzate ganaduarekin lanean, hango eta hemengo festetara iriskoak eramaten. Edo larre behiak, zezen txikiak, poniak, Arnon ia utxetik hasi ziren. Arnon mendixan, plantazioak eta jarreztuen nian, da diputazioak eta udaletxiek eta kexak egan duzien, da itxuen ganau danak kendu dituzuen. Baina kexak duzien bakarren batzuk, hor atzeak gatu ziren batzuk. Orduan, gu gazte ginen nian, hor batzuk zizian aumentatzen da bestia, eta gero beste batzuk lasturtik erosi bai, eta hortik hasi ginen, nita beste hemengo Jose Mari, larrabi bat erosiari, eta beste bat lasturtik ere bai, erosi gendun zela iluzetik, eta ipintzen hasi ginen. Badira 40 urte ekin ziotela, eta estreinako urteko lehen plazaz ez du oroitzapen gozorik Agustin Mugerzak. Lehenengo plaza junginean ezagun batuko segunda, Elgoibarko altzola ero, eta lehenengo zezena eta genduna intzakun erreka jauzi iestu zion. Kriston espektakulu jontza atzalde guztien, poliziek eta danak atzetik, eta azkenien gabi urrengo goizien harrapo gendu. Anton Albizuk bere aita Martzelinoren lekukoa jaso zuen. 4 urte zituela joan zen Martzelino lasturtik Olatz gertuko baserri batera bizitzera. Etxerrera. Pare bat behi zituzten orduan, eta trenean eta ahal zen moduan eraman zituzten. Gorixokoen baserriak 500 bat urte dauzka, eta ere ganadu faltarik ez da izan. Fernando Zubiaurrek dio, bere aitak ere trena erabili izan zuela zezenak herrietara eramateko. Horrek garai baten, kamionak, ez zegoen atzu erranplaik, itxe gendun, ipini zeian, holako paet baten gaine razian, astu ginen, ipini bizezen aldoan talotut eta jutu ginen herri janita. Gan iuelio ane bakatu, etxe etortzein narien, etortzen solte etxea, kamionetik. Baina emateakun astu elotut da. Da gure etxe zan, leheno jutetzen Tolosaino, sokan hartuta ze hori, zezena ho, da amori bitea, horra zorrontzea bai, lotu irisei alde banetan da, pasen guzti da, atza etxea gai. Sokamutilak ere beharrezkoak dira sokamuturra izan dadin, eta haiek ere sakrifikatu beharra dute. Dena dela, Azpeitian sokari tiraka ez dira beti jardun izan horretara euren borondatez prestatutako lagunak. Garai batean udaltzainek zeukaten ardura hori, gauzainek. Behartuta, nonbait. 1800 eta 87 urtekoa horren adibide. Gertatu zen, zerenuek o gauzainek ibiltzen zutela zezena astearte goizin. Goizeko 7 atatzen zezen hori. Eta ez zuten nahi izen atera. Nubait ez ziren guztua, ordaintzio zioenakin, bere lana ez zutelako pentsatzen hori zanik, eta Udalak gauzainen jokabidea hutsegite eta desobedentzi bezala hartu zuen, eta bakoitzari 5 pezetako isuna jarri zion. 1889an beste sestra bat. Bi azpeitiarrek soka moztu zuten. Udalak parte sartu eta epaik eta izan zen. Gauzainek uko egin ondoren, Azpeitiko harakinek eta ganadu hiltzaileek ekin zioten soka ibiltzeari. Badira dagoeneko ia 125 urte. 1925erako berriz, ja soka mutilak bazeuden. Ordukoa da argazkia. Ez ziren guztiz zuriz jazten. Udalak alpargata zuriak ematen zizkien, etxeko alkandura zuria jazten zuten, baina prakak nahi zena. Gero hasi ziren dena zuriz jazten.
Josin Beloki bera 1953 alderako bazen sokamutil, eta ordurako zuria zuten arropa. 1961 argazkian hor ageri da, ezkerretik bigarrena. 1974 arte, lau ziren sokamutilak. Ordukoa da irudia. Sokamutilak kanta zaharrak ala dio. Gu denok lau mutil gera, sokan ibiltzen geranak. Saltoka eta brinkoka, zezena eramanaz. Lautik 5 sokamutil izatera, 1975 pasatu ziren. Garaiko argazki honek erakusten duen moduan. Gogoa behar da sokamutil izateko. Ere, ilusio beti, umetatik zen da sokan hartatzea. Zezena gustatzen zat, bazarri jene asko ibili niz, da orduan ganaue asko gusta izan zat, da nire ilusio zen sokan. Baina lana da, gogorra eta musutruk dena. Ni neu festaldetik asko lai merri zen dut. Por ejemplo, San Sebastian egun baten hemen jendiek eumin tanborradan da eta txikite garra eta bazka jeba. Nire lana izetezan, pintxo bat jan, etxea jurna azkar, bazkaldu eta siesta pixkatek. Ez, familie egin da ni izen dut bazkaldu, 19 urti, ez karnabaletan, da ez San Sebastian egunez. Zezenan arabera, lauterriteko preste omerdezu eta jan aurretiken da siesta inezko eta deskantzu ondo etortzea. Oso esfuerzo gogorra da, esplosibua, da nikaite asko. Gehitzean da gehien bat, baten bat dispuesto, merduna, porque sokamutil izateko ez da egun baten erten eta listo, osea, karnabalak, San Sebastiana eta festak eta asko sakrifika erdezu. Azken batean ordea, zaletasuna daukate, horrek lotzen ditu. Sokamutiletan aldiotea, amistade bat egitea hor, da hori ez da azten. Ni gazti egin hondik ere oso ondo ematen naiz, dabiltzen egin, lehengu egine bai, da ez da arabera horre marka bat gehatzea, barrun da hori betiko irautik. Giro horren seinale 2009koa. Sokamutil izandako batzuei broma artean erronka bota zieten ordukoek. Ez zirten sokan jai karnabal eguerdiko zezenean. Alaxe, berotu, baiezkoa eman eta han atera ziren sokamutil Jesus Arakizain, German Rekejo, Andoni Unanue, Bitor Olaizola eta Xipri Aranbarri. Pasadizo asko bizi izan dituzte sokamutilek. Adibidez, sokamutil batek 2001ko San Sebastianetan lehen aldia zuen sokan aurreneko bezala, eta idibeltz zezen hause sokamutilak baino lehenago iritsi zen plazara. Garai batean sokamutilek txakolina irabazten zuten plazara zezena baino lehenago ailegatuz gero. Beste sokamutil bat 16 urtean sokan ibili eta erretiratzear zela, azkeneko saioan 5 minutu falta zirela zezena erretiratzeko, Enparan kalean zartada hartu zuen. Ospitalean 9 egunez egon zen mutila. Beste sokamutil batek sokan aurreneko karnabalak zituen, eta bera izan zen zezena garapatutako lehen laguna. Hari ere atera zioten momentu horretako argazkia, eta irudiak lehiaketan saria jaso zuen. Bau ez, zezena ematea soki Elizkaletik enpakalea, Argolla. Argolla lotu bergen duen egun kotxe bat zeuen aparkauta. Sokan aurrena ziguna esan zuen, hau zein kabroien atea. Handi pixketea, lagun hori falta zen. Noa gunda lagota etxai hau, beri zen kotxia. Azpetiko sokamutil bate, kotxia aparkauten lagazun zezeneko orduan enpakale baten. Badira sokamutilen pasadizo gehiago, jakina. Sokamutil bati astearte karnabal goiz batean ez zitzaion zezenean irtetea tokatzen, eta parrandara atera zen. Ordu txikietan jakin zuen kide batek ezin zuela sokamutil irten. Inpernu sozidadean gozaldu eta lasterka joan zen etxera aldatzera. Etxetik atera eta bidean zela jo zuen lehen etxafuegoak, eta sokamutil hura han agertu zen aurpegiko margoak oraindik kendu gabe.
Beste urte batean, atera zuten zezena, plaza txikira iritsi eta udal korporazioa hantxe, Guardia Zibil eta guzti, artean udaletxera heldu gabe. Beste behin, ia 6 sokamutil atera ziren. Izan ere, etxe zuri aurrera kanpotar bat azaldu zen zuriz jantzita, sokamutil irten nahi zuela esanez.